Ze berri? Bra. Rap, kantu batzuk entzuten ari naiz. Rap-trap, flipatzeko reggaetoia. Zu ere udalekoarengatik zaude hemen? Ni Maitane naiz, baina deitu hemen. Gaitz. Leku hau oso moloia da, ezta, kolega? Ez dakit hartuko nauten, baina molatuko luke. Ikasle moduan? Bizitza gogorra, bro. Zarragoa ematen dut, baina ez gehiagi. Ni oso gaiztoa naiz. Oso tipa txungoa. Ez dizut egin dudan guztia kontatuko, baina oso txungoa. Eta zuk ere egin dituzu oso gauza txungoak? Maitane? Bai, ni naiz, baina deitu idazu hemen. Ekaitz, oraintxe deituko dizugu, bai? Den ondo? Bai, arazorik gabe. Maitane, zertan ari zinen? Nahi nuen lekuan neukan konfiantza irabazita. Ai, pixkat gehiago itxaron behartzen nuen etorri aurretik. Zertarako? Guztiz izututa usteko? Begira, sartzeko eskatu eta elkarrizketa profesionala egin behar diogu. Ez, ezin hau orain ikusi. Infiltratua izateko erabili dudan estalkia deskubrituko luke. Infiltratua izateko estalkia. Bai, beraietako bana izela uste dute? Maitane, hau serioa da. Nik asko errespetatzen dut zure lan egiteko modua. Baina ez dakiz zergatik iruditzen zait, zuk ez duzula nire errespetatzen. Ezin dut gehiago. Kaixo? Itzuliko zara?